getting up, getting up, getting up, getting up. Get on. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody, everybody, everybody to make some noise. Eixo, ni nerea naiz, eta gaur arrotxapeako igerilekoan gaude, jaiak ospatuz xake txapelketa egin dugulako, eta bueno. Bueno, eta mini Mikel naiz, eta hemen gaude 12 jokalariekin, eta egingo ditugu 5 partida, eta bakoitzak erabiliko du 15 minutu jolasteko. Hau ospatu dugu lehen esan duan bezala arrotxapeako jaiak direlako, eta hiru urtera matzagu ja egiten, espero gu gehiago izatea, eta urtez urte zenbat eta jende jotorri ba hobeto. Eta hori, ospatzeko da garrantzitsuena gure jaiak, errotxapeako jaiak, barkatu. Hemen etorri diren eskamotilak 7 eta 12 urtekoak dira, urte bitartekoak dira, baina espero dugu adin gehiagokoak etortzea, eta zenbat eta txikiagoak hobeto, txikitatik hasteko jalasean, eta, bueno. Hori, adina ez da garrantzitsuena. 5 urtekoak baita ere etortzen dira jolasteko, eta hori da garrantzitsuena uste dugula. Hori, ospatu, zelebratu eta ongi pasatu. Hori da garrantzitsuena, ondo pasatzea. Xakean jolazten nago. Gustatzen zaidalako eta irabazten badut kopa bat irabazteko eta lagunekin egoteko. Eta ondo pasatzeko. Thank you.
Plaza Castilla.
zazpi. Ka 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 ka
Bizinak egin Jose! Horrezki bizituna! Jose, detik eta gerretatik iesi! Itxasuan galduta daute behi laguntzen ari dira eskila, kapitan eta batakon! Naufragoak errezka batez! Gau eta egon! Baina ezkeruak horretan utxe bilai! Euskara! Elkartasuna leba! Gu Ezkaba aldizkariko laguna gara. Ezkaba da Arrotxapeako aldizkaria. Eta hemen gaude Javier, gure olerkaria, Dani eta Alberto biok aurten dira gure zuzendariak. Hor hemen atzean Iñaki, gure argazkilaria, eta bere semea Victor. Eta ni inestazu, pues ni banaiz kolaboratzaile bat. Orduan, aurten Ezkabaldizkariak 25 urte bete ditu auzoan. Hori dela eta jai batzordeak proposatu zigun txupinazoa botatzea. Orduan gu postaren postez berehala esan genuen baietz, eta hemen gaude Arrotxapeako festak irekitzen, txupinazoa botatzen. Txupinazoa botatzeak guretzat izan da ohorea handia, posa handia, eta horrek berriro kargatzen dizkigu pilak aurrera jarraitzeko, aldizkaria egiten jarraitzeko, eta ilusio eta indar handia dugu. Gure mezua batez ere izan da. Eskerrak ematea jai batzordeari, eskerrak ematea auzoko guztiei gure aldizkaria hilabetero ikurtzeagatik eta ore hau emateagatik. Eta gero, baloratu dugu hemen auzoan horrelako proiektu bat izatea, gaztetxe hau, auzotik sortutako proiektu bat eta gazteek aurrera eramaten duten proiektu bat. Hori izan da gure mezua festak hasteko. Eta batez ere hori, eskerrak eman auzokide guztiei. Eta hemen gaude aldizkariko guztiok, naiz eta talde txikia izan, indar handiko taldea gara. Eta hilabete etxe guztietara iristen gara. Esan behar dugu 10.000 ale egiten ditugula hilabetero, eta hemen gaude nok, osea talde txikia, baina indar handikoa. Eta mila esker guztioi. Thank you.
personas de este barrio. Estamos en fiesta y queremos disfrutar de ellas. Llamamos a las mujeres a que ocupéis todos los espacios, participéis en todos los actos festivos, sin miedo, de día y de noche, en grupo o solas, haciendo lo que nos dé la gana, porque no queremos tener que ser no tenemos que ser valientes, queremos ser libres, queremos vivir unas fiestas sin agresiones sexistas. Así animamos a todas las mujeres, desde las más jóvenes a las mayores, a salir, a disfrutar de la fiesta, a participar en todos los actos, a defender nuestra participación. Si te sientes agredida, no des un paso atrás, no es tu culpa, porque queremos cambiar esta situación entre todas, porque está en manos de todas y todos que la Rochapea sea un espacio libre de agresiones sexistas. Porque lo vamos a conseguir, porque juntas somos una fuerza. No vamos a parar hasta conseguirlo, por unas fiestas feministas libres de agresiones sexistas. ¡Gora el Rochapeasco e Jaya! ¡Hola!
Arrasopeak orraldoiak dira, eta badira Runga, Arriasko, Motxorro eta Txantxarranga. Pero konpartxan, 16 pertsona, 15 gaude, normalean, eta gorko bilbidea, bueno, egon gara txupingazoan, gaztetxean, eta gero, Marcelo Zelaietatik, jaigunera joan gara, eta arain berriro ere, matesara gure txera, gordetzera erraldoiak. Errotxapeako gaztetxean gaude eta Errotxapeako jaiako ospatu behar ditugu. Orain gaztafaria antolatu dugu eta gaztafaria gaztetxoko asanbladan antolatu dugu eta Errotxapeako gazte mugimenduaren laguntzarekin. Eta menua da, vegetentzat kuskusa tantxalada, gero kopa eta haragijalentzat dago entrantak urdaiazpikoa tapatea eta albondigak. Eta bueno, espero dugu jai hauetan eraso sexistarik ez egotea eta ondo pasatzea, gora Errotxapeako gazteria. Beno, ba, orain eginen dugu gazte afaria eta bihar kalderetetan egonen da gazte txokoa. Eta gazte kalderetak akitzean eginen dugu gazte kale jira bat elektro txarangakin. Horren ostean ja bakoitza bere airera eta igandean goizeko 7etan aterako dugu karrokostra bat gazte guztiak berriz elkartzeko eta jaiei amaiera emateko. Yeah.
Eta honekin goza ditzazuela errotxapeako bestak, torzaitezela, animatzen zaituztegu parte hartzera eta antolakuntzan aritzeko, beti gaudelako berdinak eta azkenean pues, erretzen gara. Orduan, pues, goza ditzazue jaiak, erasoristari gabeko jaiak nahi ditugu, eta gora errotxapeako gaztetxea.
enough, get enough. Get on. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody.